justu Barainainen, izen nahiko zaila duen Barainainen oso erakusketa polita jarra dute. Ardo binetak du izena, eta izana, orain Kristina Urrutiak azalduko diguna. Hemen Iruñaldean, gorria da berriz ere nagusi, eta ez dut esaten asteburuan atzo Osasunak eta Atletikek gorriak pasa zituztelako bakarrik, Barainengo kulturretxean, gorri-gorri, ardo gorri naparra da protagonista. Eta beste batzuk izan ere kontua da, botiletako etiketak jaso ditula Jaime Martín del Barriok 30.000 etiketa jaso ditu. Ardo botilak, txampaina eta likore botilak erabiliz. Kontua da, 1985ean Jaime Martín del Barrio, Madrilen jaio eta Iruñan bizi denak, bildun egin ezuela, gustatu egin zitezken etiketa hauek denak, eta 30.000 honelaxe bildu ditu. Eta inguruan hasi bazen ere, gero erabat zabaldu zen bere esparrua, eta 5 kontinentetako etiketak bildu ditu. Italiatik, Il Martín Pescatore, denominazione di origine, tenero, esbitzerakoa. Hardiz, made in Australia. Weinland lujetik, beste hau, Hilversumdik, hau ere Weinland lujetik, Frantziako iraultzak gai hartuta, botila mordoa salduko zituzte, baina nik ez dakit honelako etiketa duen botila gehiago salduko dan, beste hau duena baino ez da. Eta gaiak ere, erabat ezberdinak. Pentsa, futbola, Guardiolaren izena darama ardo botila batekin afaltzea adibidez, ez lehoke gaizki ez da, ben futbol kontu gehiago, Espainia 82, Sevilla 82, mundialetakoak, oroigarriak noski, katuak, Zeller Schwarze Katz, Montilla Moriles, amontillado, zezen kontuekin afaldu azkero, Sánchez Romate, Euskal Nola bukatuko litzaken gaua, ez da? Doña Juana, Very Old Medium Dry, oloroso xerri, eta ez dakiz argatik erderaz, hoi inglesez jarri duten, Jerez bat da, Espainian egina, etorkizuna jakinaia mazabiltzarete hemen txauko aukera horoskopoa. Nik hauxeranen nuke, Capricornio bat. Hauek Frantziakoak dira, Bauklusekoak. Eta sinistunak bazarete berriz, hemen duzu aukera. Santa Catalina, Santa Inés, San Clemente, alegia, vino de misa, vino para consagrar. Mezetako ardoare baduzuela. Erreginekin afaldu duzuela esan nahi baduzu ere, errexasko daukazue, Bodegas Iratxek eskaintzen duen ardoa, Real Iratxe, eta bien argazkia. Infanta ere bai, Infanta Kristina eta Urdangarin, bina ontanarekin, edo Gran Duque de Alba, eta bukatzeko gai kontuekin emakumeak. Hauek, Frantziako ardo botietan zetozen etiketak. Ez larritu, ez asaldatu. Beste hau berriz, Espainiarrak Jerez botiletan zetozen etiketak.